Kaixo, ze moduz? Hola, ¿qué tal? ¿Quieres aprender a hablar euskera de una forma simple y divertida? Te dejo esta video lección para que puedas avanzar paso a paso. Basque Lingua busca ayudarte para que hables euskera como un hablante nativo. Espero que te sirva y que te guste. ¿Empezamos? Adelante. Aurrera. Zera barneratuko duzu. En esta lección vas a asimilar lo siguiente. A preguntar y decir a qué hora has hecho algo, a decir a tal hora, hay 5, hay 10, hay 25, hay cuarto, hay media, etc. Aurrera. Ikasi edo gogoratu. Ikasi edo gogoratu. Adibidez, adibidez. Zuzen, zuzen. Eskuinetara, eskuinetara. Ezkerretara, ezkerretara. Denda irekita dago. Denda irekita dago. Denda itxita dago. Denda itxita dago. Errepikatu nirekin. Adibidez, adibidez. Zuzen, zuzen. Eskuinetara, eskuinetara. Ezkerretara, ezkerretara. Denda irekita dago. Denda irekita dago. Denda itxita dago. Denda itxita dago. Oso ondo, aurrera. Zazpiak, zazpiak. Gaur zazpietan esnatu naiz. Gaur zazpietan esnatu naiz. Hoy me he despertado a las 7. Gaur zazpietan esnatu naiz. Ze ordutan esnatu naiz gaur? Ze ordutan esnatu naiz gaur? Zazpietan esnatu zara. Zazpietan esnatu zara. Ahora cambio y digo, has despertado a las 7. Ze ordutan esnatu naiz gaur? Errepikatu, ze ordutan esnatu naiz gaur? Zazpietan esnatu zara. Zazpietan esnatu zara. Oso ondo, aurrera. Zazpiak eta bost. Zazpiak eta bost. Las 7 y 5. Zazpiak eta bostean, zazpiak eta bostean, jaiki naiz. Errepikatu nirekin. Zazpiak eta bostean, jaiki naiz. Ze ordutan jaiki naiz? Ze ordutan jaiki naiz? Zazpiak eta bostean, jaiki zara. Zazpiak eta bostean, jaiki zara. Errepikatu nirekin. Ze ordutan jaiki naiz? Ze ordutan jaiki naiz? Zazpiak eta bostean, jaiki zara. Zazpiak eta bostean, jaiki zara. Oso ondo. Zazpiak eta 10. Zazpiak eta 10. Zazpiak eta 10ean dutxatu naiz. Zazpiak eta 10ean dutxatu naiz. Me he duchado a las 7 y 10. Ze ordutan dutxatu naiz? Ze ordutan dutxatu naiz? Zazpiak eta 10ean dutxatu zara. Zazpiak eta 10ean dutxatu zara. Errepikatu nirekin. Ze ordutan dutxatu naiz? Ze ordutan dutxatu naiz? Zazpiak eta 10ean dutxatu zara. Zazpiak eta 10ean dutxatu zara. Oso ondo, aurrera. Zazpiak eta 25. Zazpiak eta 25. Zazpiak eta 25ean ohea egin dut. Zazpiak eta 25ean ohea egin dut. Errepikatu. Zazpiak eta 25ean ohea egin dut. Ze ordutan egin dut ohea? Ze ordutan egin dut ohea? Zazpiak eta 25ean egin duzu ohea. Zazpiak eta 25ean egin duzu ohea. Errepikatu nirekin.
Ze ordutan egin dut ohea? Ze ordutan egin dut ohea? 7:25 egin duzu ohea. 7:25 egin duzu ohea. Oso ondo, aurrera. 7:30. 7:30. Se escribe 7:30, pero se dice 7:30. La E y la A ni siquiera se dicen. 7:30 gosaldu dut. 7:30 gosaldu dut. Errepikatu nirekin. 7:30 gosaldu dut. Ze ordutan gosaldu dut? Ze ordutan gosaldu dut? Errepikatu. Ze ordutan gosaldu dut? 7:30 gosaldu duzu. 7:30 gosaldu duzu. Errepikatu. Ze ordutan gosaldu dut? Ze ordutan gosaldu dut? 7:30 gosaldu duzu. 7:30 gosaldu duzu. Aurrera. 8:04. 8:04. 8:04. Noiz 8:04. Umeak 8:04 jaiki dira. Umeak 8:04 jaiki dira. Ze ordutan jaiki dira umeak? Ze ordutan jaiki dira umeak? 8:04 jaiki dira. 8:04 jaiki dira. Errepikatu nirekin. Ze ordutan jaiki dira umeak? Ze ordutan jaiki dira umeak? 8:04 jaiki dira. 8:04 jaiki dira. Oso ondo, aurrera. Senarra 8:30 lanetik iritsi da. 8:30. 8:30. Tampoco se dice la E y la A. 8:30. 8:30 lanetik iritsi da. Ha llegado del trabajo. Senarra 8:30 lanetik iritsi da. Errepikatu nirekin. Senarra 8:30 lanetik iritsi da. Aurrera. Ze ordutan iritsi da senarra lanetik? Ze ordutan iritsi da senarra lanetik? 8:30 iritsi da senarra lanetik. 8:30 iritsi da senarra lanetik. Errepikatu nirekin. Ze ordutan iritsi da senarra lanetik? Ze ordutan iritsi da senarra lanetik? 8:30 iritsi da senarra lanetik. 8:30 iritsi da senarra lanetik. Oso ondo. Nondik iritsi da senarra 8:30? Nondik iritsi da senarra 8:30? Lanetik iritsi da senarra 8:30. Lanetik iritsi da senarra 8:30. Errepikatu nirekin. Nondik iritsi da senarra 8:30? Nondik iritsi da senarra 8:30? Lanetik iritsi da senarra 8:30. Lanetik iritsi da senarra 8:30. Oso ondo. Senarrak eta umeek elkarrekin gosaldu dute. Senarrak eta umeek elkarrekin gosaldu dute. Ze ordutan gosaldu dute senarrak eta umeek? Ze ordutan gosaldu dute senarrak eta umeek? 8:30. 8:30 gosaldu dute senarrak eta umeek. 8:30 gosaldu dute senarrak eta umeek. Nork gosaldu dute elkarrekin? Nork gosaldu dute elkarrekin? Senarrak eta umeek. Senarrak eta umeek gosaldu dute elkarrekin. Senarrak eta umeek gosaldu dute
elkarrekin. Gogoratu, elkarrekin, juntos. Elkarrekin. Bederatziak. Senarra eta umeak pilotalekura joan dira. Senarra eta umeak pilotalekura joan dira. Ze ordutan joan dira senarra eta umeak pilotalekura? Ze ordutan joan dira senarra eta umeak pilotalekura? Bederatzietan joan dira. Bederatzietan joan dira senarra eta umeak pilotalekura. Bederatzietan joan dira senarra eta umeak pilotalekura. Nora joan dira? Pilotalekura joan dira. Nor joan dira? Senarra eta umeak. Senarra eta umeak joan dira. Oso ondo, aurrera. Gogoratu orduan. Ze ordutan? A qué hora? Ze ordutan? Zazpietan. A las 7, zazpietan. Zazpiak eta bostean. Zazpiak eta hamarrean. Zazpita laurdenetan. Zazpiak eta hogeian. Zazpiak eta hogeita bostean. Zazpiterdietan. Errepikatu nirekin. Zazpietan, zazpiak eta bostean, zazpiak eta hamarrean, zazpita laurdenetan, zazpiak eta hogeian, zazpiak eta hogeita bostean, zazpiterdietan. Oso ondo, aurrera. Ze ordu da? ¿Qué hora es? Ze ordu da? Zazpiak dira. Zazpiak eta bost dira. Zazpiak eta hamar dira. Zazpita laurdenak dira. Zazpiak eta hogei dira. Zazpiak eta hogeita bost dira. Zazpiterdiak dira. Errepikatu nirekin. Zazpiak dira. Zazpiak eta bost dira. Zazpiak eta hamar dira. Zazpita laurdenak dira. Zazpiak eta hogei dira. Zazpiak eta hogeita bost dira. Zazpiterdiak dira. Oso ondo, aurrera. Eta amaitzeko, ze ordutan esnatu zara gaur? Seiak seietan. Seietan esnatu naiz gaur. Errepikatu nirekin. Ze ordutan esnatu zara gaur? Seietan esnatu naiz gaur. Oso ondo. Ze ordutan jaiki zara gaur? Seiak eta bost. Seiak eta bostean
jaiki naiz gaur. 6:05 jaiki naiz gaur. Errepikatu nirekin. Ze ordutan jaiki zara gaur? Ze ordutan jaiki zara gaur? 6:05 jaiki naiz gaur. 6:05 jaiki naiz gaur. Oso ondo. Ze ordutan dutxatu zara? Ze ordutan dutxatu zara? 6:10. 6:10. 6:10 dutxatu naiz. 6:10 dutxatu naiz. Errepikatu nirekin. Ze ordutan dutxatu zara? Ze ordutan dutxatu zara? 6:10 dutxatu naiz. 6:10 dutxatu naiz. Oso ondo. Ze ordutan gosaldu duzu? Ze ordutan gosaldu duzu? 6:30, barkatu. 6:30. 6:30 gosaldu dut. 6:30 gosaldu dut. Errepikatu nirekin. Ze ordutan gosaldu duzu? Ze ordutan gosaldu duzu? 6:30 gosaldu dut. 6:30 gosaldu dut. Oso ondo, aurrera. Ze ordutan bazkaldu duzue? Duzue, zuek. ¿A qué hora habéis comido? Ze ordutan bazkaldu duzue? Ordubiak. Ordubietan bazkaldu dugu. Ordubietan bazkaldu dugu. Hemos comido a las 2. Ordubietan bazkaldu dugu. Guk. Errepikatu nirekin. Ze ordutan bazkaldu duzue? Ze ordutan bazkaldu duzue? Ordubietan bazkaldu dugu. Ordubietan bazkaldu dugu. Ze ordutan afaldu duzue? Ze ordutan afaldu duzue? 9:04 afaldu dugu. 9:04 afaldu dugu. Errepikatu nirekin. Ze ordutan afaldu duzue? Ze ordutan afaldu duzue? 9:04 afaldu dugu. 9:04 afaldu dugu. Oso ondo, aurrera. Ze ordutan jaikiko zara bihar? Ze ordutan jaikiko zara bihar? 7:04. 7:04 jaikiko naiz bihar. 7:04 jaikiko naiz bihar. Errepikatu. Ze ordutan jaikiko zara bihar? Ze ordutan jaikiko zara bihar? 7:04 jaikiko naiz bihar. 7:04 jaikiko naiz bihar. Ze ordutan joango zara kiroldegira bihar? Ze ordutan joango zara kiroldegira bihar? 8:30. 8:30 joango naiz kiroldegira bihar. 8:30 joango naiz kiroldegira bihar. Errepikatu nirekin. Ze ordutan joango zara kiroldegira bihar? Ze ordutan joango zara kiroldegira bihar? 8:30 joango naiz kiroldegira bihar. 8:30 joango naiz kiroldegira bihar. Oso ondo. Ikasgai honetan zera barneratu duzu. En esta lección has asimilado lo siguiente: a preguntar y decir a qué hora has hecho algo, a decir a tal hora, hay 5, hay 10, hay 25, hay cuarto y hay media, etc. Ya hemos llegado al final de la lección. ¿Te ha gustado? Espero que sí. Si es así, suscríbete al canal de Basque Lingua para no perderte el próximo vídeo y seguir aprendiendo. Eskerrik asko, gracias, eta ondo izan, que te vaya bien. Laster arte, hasta pronto.